Aste honetako albisteek gure lehen arbasoetatik gaur egunera eta iaia etorkizunera eramango gaituzte. Hain zuzen ere ikusi dute eboluzioan gure lehen arbaso haien garezurraren itxura eta neurria eta aurpegi laua izateak askoz ere azkarrago evoluzionatu zutela gure gertuko primateetan baino. Eta hortik ondorioztatu dute, abantaila evolutibo nabarmena emango zizkigutela ezaugarri horiek. Frogatu dute, garezurraren neurria eta itxura lotuta daudela gaitasun kognitiboekin, noski. Eta aurpegi laua berriz, pentsatzen dute zerikusia izango duela gaitasun sozialekin. Denboran, pauso handi bat emanda eta paleolitora etorrita, garai horretako grabatuak deskubritu dituzte Santakutze kobazuloan. Santakutze mendaron dago eta 4 paneletan topatu dituzte grabatu batzuk. Gehien bat marrak eta baita 2 animalia bukatu gabe ere. Bata bisonte bada eta bestea hauntza bat. Horrekin jada, 4 kobazulo dira Debabarrenan horrelako artea dutenak. Eta baita aurkitu dituzte hezur batzuetan ere grabatzen zituztela horrelako irudiak. Eta gaur egunera, eta esan bezala, iaia etorkizunera etorrita, esperimentu batean inplantatu dizkiete itxutasun mota bat daukateen pazientei txip bat begian eta txip horretara konektatuta betaurreko batzuk errealitate areagotua dutenak. Betaurreko horiek aldi berean konektatuta daude poltsikoko ordenagailu bati. Eta horrela lortu dute itxutasun makularra dutenak, alegia erdialdean ikusterik ez dutenek, gai izatea irakurtzeko. Eta uste dute, merkaturatzeko moduko produktua dela, eta hori bai, errehabilitazioa egin behar dela ere ohartarazi dute, baina beste itxutasun batzuetarako ere balio dezakela uste dute. Eta hau guztia eta albiste gehiago, zientzia.eusen sakonean.